gaur Donezten hasiko dugu eta Orokietako zatia egingo dut, Eurobelo bateko parte den ibilbidea, eta bertzerik gabe, bizikleta aldatua eta kaskoa eta dena aldatukin, beti bezala, erratu duten bezala, izan zaitez nire bide lagun eta etorri etapa berri honetan zehar abertzer ikusten dugun eta disfrutatzeko gai garen. Guazen. Bueno, Aritz, lehenbizko gauza eskerrik asko hemen erekin elkartzeagatikan, ikusten duzunagatik bizikleta gainin nago, hemen bide berdetik ari naiz etapak egiten, eta gaurkun tokatzen zaitena da Doneztebetikan Elizondorako etapa egitea, zurekin elkartu naiz, nortzara edo zer duzu hemen Doneztebekin lotura, erraziazu pixkoa eta ber? Bueno, ni berez herrikoa naiz, nire familia, nire ama ere Doneztebekoa da, eta gero ja aiton amonak ere badauzkat, bueno, aitona berez hemen goazen, amona bastandarra. Ni bizi guztia hemen bizi izan naiz, hemen ikasi dut, oraintxe Iruñean nago bizitzen, baina jarraitzen dut hemen lanean. Gero bestalde, herriko zinegotzia naiz, turismo zinegotzia, eta bueno, justo bizikletaren ere zerikusia desente dauka. Hori da, solastuko dugu ez, pixkot antzinago turismoarekin lotura, nik errate dizu, bide berdea ari naiz egiten, ez? Edo beti erranda trenbidea ere bai, suposatze dut zuk ere bai txikitan igual erran izan duzula. Zunbilak izan zen Behobiatik etorritako, hasitako bide bat egin dut, eta egia da, konturatu naiz ez bera eta ez lesaka igantzikin ez duela lotura zuzena izan bide berdeak, baina bai, Zunbilakin izan duela lehendabiziko lotura, herri erditik pasatzen dela, eta hemen Doneztebekin ere berdina gertatzen da. Hori ere bai, suposatu nahi dut Doneztebentzako ere, onura ez, edo bizikletako turismoa ere hurbiltzen dula, ez, herritarrentzako. Bai, batez ere jendea ikusten dula asko. Herritik pasatzen dela jendea bizikletarekin, zu bezala, urtean zehar beti asteburutan, beti badago jendea bizikletarekin, igual ostatu batean gelditu dela zerbait hartzera, pintxoren bat, edo bazkaltzera, edo asko egiten dute asteburuko plana, bide berdeko tramo batzuk egin edo osoa, eta gero hemen gelditu bazkaltzera, edo gero atxalde pasa, edo familiako beste batzuekin elkartu, eta gero ja furgonetarekin botatzea beraien... Hori da, bueltatu bargara pixko bat zuberran duzu hemen guazarela, badugu aukera hemen, ez, bide berdean bizikletan ibiltzeko, mendizinguratua gaude, suposatu nahi dut ere bai, bizikletarekin lotura edo, zerbait ere Doneztebek izango duen, hori solastuko du antzina, baina guazen zu, ze lotura duzu bizikletakin, edo izan duzu txiki-txikitatik, suposatzen dut, ibili izan zaela, baina segitzen duzu, praktikatzen duzu, edo zerbait ere? Gaur egun erran barra dut, ez dutela bizikletan asko ibiltzen, baina bai, txikitan hemen denak. Denak ibiltzen zinen bizikletan, eruak bezala. Justo parke honetik Intzakardi dela, eta hemendik jarraitzen genuen bide berdetik, eta hor ez dago inolako autorik, gure gorasoak ez zuten inolako kezkarik, nora joango ginen, zer egingo genuen, oso normala zen bizikleta hartu eta Zunbilera joan, edo bideko edozen lekutan, edozen trastada egitea edo. Eta bestaldera ere bai, Legasa aldera badaukagu beste bide berdearen beste tramo bat, dena errekaren ondoan ere bai, kotxekin ez duzu inolako arazorik ere ez, oso erraza da joatea. Hori da orain egingo dutena. Bai, horregatik, ohikoa da, Legasako batzuk, Donezteko batzukin ibiltzea, Doneztekoak Zunbilakoekin ere bai, igual pixko gutxiago, baina hor beti bili gara denak elkarnasiak bai. Doneztebek errango zenuke ze lotura bide berdeaz aparte eta bizikletakin ibiltzen diela, eta errandu duzula, gero herrira sartzen diela, eta igual herrian ere kontsumitzen dutela, eta hor gerditzen dela, baina aparte, Doneztebek badu lotura, bertzelako lotura bizikletakin, ez dakit, ekitaldirik edo antolatzen duzue bizikletana, edo ez dakit, zerbitzua badaude hemen bizikletarekin zerikusia duten zerbitzurik edo bada? Bai, ekitaldiak berez ez ditu gehiegi, hori ondoko aranetan badakit bat gehiago egiten dela, aurten saiatzen ari gara etapa pixko potente bat ekartzea onara. Ez dakit lortuko dugu, baina bueno.
Gero bestalde bai daukaguna da bizikletak alokatzeko zerbitzu bat. Bale. Badira enpresa bi nik dakidanez, bizikletak alokatu eta baita ere BTT rutak Bale. ematen dizkizutenak nola egin. Birazte ongi. Menditik eta badira enpresa pare bat, badakit hauetako bat behintzat, 16 ruta bat zeukala paperetan erregistratua eta QR kodigoarekin edo besteanaz, navegadoreetan eta horrekoa deskargatzen dituzu GPS-etan tramoriek egiteko. Gero bestalde ere bai, badaukagu beste enpresa bat ireki zuena, ez okeraz banago duela 2-3 urte, eta bizikleta salmentan ibiltzen da. Eta hau ere badakit alokairu zerbitzuak, konpoketa zerbitzuak, eta pixkat nahi dute bizikletaren afizio hori pixko sustatu herrian. Birazte ongi, ez? Erran dugu, Gipuzkoarekin muga egiten dugula guk ez, hemen eskualdean Bortziriak egiten dula Gipuzkoakin ere muga eta etortzen direla handikan ez, batez ere udan, eguraldi ona egiten duenean, baliatzen dire bide berdeaz, eta aukera bat dutela ere bai, zerbait gertatu ezkero, hemen dutela konpontzeko edo zer gauza egiteko ez. Irantzu Pastorrekin egon ginen solasean, uraren baiaraken parte delako, Donestebe ere bai, suposatzen dute, elkarte horren barrenean sartuta zaudetela, ez dakit, zerbait ere aipatzeko hemen Donestebek ere uraren baiaraekin edo zer egiten duen, edo... Bai, erran duzun bezala hori da, uraren baiara elkartzen digu, bidasoa herri guztietatik horietatik pasatzen da, eta bide berdea azkenean denona da. Hori da. Eta nahi duguna da, nahi dugu jendea etortzea bide berdetik Donestebera, edo nahi du jendea etortzea bide berdetik Zunbillara. Nahi dugu jendea bide berde osotik ibiltzea. Hori da. Orduan gu beti, ez gu Donestebekoak, orokorrean daukagu filosofia bakotxa berea, ez? Bai. Herri bakotxa berea, eta ulertu barra dugu azkenean denak elkarrekin goazela, eta baten onura bestearen onura dela. Eta, bueno, Irantzu eta imagino ere bai lesakakoekin hori izan zarela. Orduan, denak hitz egiten duguna da, hobetu beharra dela bide berde hori, mantendu beharra dela, nahi dugu nolabait ere promozionatu, jendea ikustea dela baliabide oso erakargarria, ez? Familiarekin pasatzeko, ez da ere etapa oso zaila egin duzunez, nahiko lagoa da, ez da? Orduan, hemendik Behobiara joaten zara 40 kilometro direla, iaia... Zelaia, bai. Orduan, jende askok gustoko du hori egitea, eta hori da, elkartasuna denak nahi duguna, jendea erakargarria izatea, herri guzti horietatik pasatzea. Erran duzu hitz klabe bat, bertze Irantzukin solasten eta alkateakin, berako alkateakin, Aitorrekin ere, izandako elkarrizketa batean ere, mantenimendua, ez, edo mantentzea, hori uste dut denak errandu zutela eta uste dut baduzuela, eta nahi nuen igual zure ahotsetik ere bai aditu, ez, suposatzen dut zuk ere bai, Nafarroko gobernuari ere bai, deialdi bat edo olako toke bat, ez, nahiko zenioketela eman, bertzeak hola errandiatelako pixkat laguntza bezala, ez, azkenin hemen eskualde txiki bada, herri txikiak dire, eta ez da erresa, ez, horrelako gauza bat mantentzea, ikusi dut ere bai, bidean zehar, tunel pila bat daude, trenbidean hemen, eta batzutan argia funtzionatzen du, baina bertze batzutan batez ere berako zonaldean, argiak hautsita daude. Hori ere pixkot mantentze horri ere kostotxoa da, dirua da, eta Nafarroko gobernuari ez, pixkot toke bat emateko, suposatzen dut ere bai, horre egongo zatela ez pelean. Bai, bueno, azkenean betikoa, ez, hemen iparraldean iduriu dagoela pixkat adorno bezala, ez. Orduan, diru laguntzak bai eskatzen ditugu, ez bakarrik Nafarroko gobernuari, Europatik ere bai eskatzen dira diru laguntzak. Baina, dena beti doa nolaiteko kondizioarekin, egin barra duzuen mota honetakoak edo horrelakoak, baina, hor saiatzen ari gara diru laguntzak lortzen, bai. Alde batetik da, bide berdearen mantenimendua, errepideak, nolabaiteko itxierak, zu gerrandu bezala tuneletan argiak, edo seinaleak edo kartelak. Baina gero ere bestalde nahi ditugu sustatu, adibidez, bizikletarekin joateko edo konpontzeko punto batzuk, bizikleta elektrikoa baldin badukazu karga egitea. Orduan, ideia oso polita da, baina edozein gauz horietako egiteko, diru desentea da. Hori da. Bueno, erranduzu bizikleta elektrika horrekin ere etorri zei burura aukera gehiago ere ematen aldula, ez bakarrikan mendi bizikletakin edo bide berdea egiteko terrenoagatik, komeni da mendi bizikletarekin egin, baino txatzen nahi dut hemen ere bai justo badugula sarbidea orografiagatik ere bai,
Leitzaldera joateko karretera bat dagola ere bai. Pentsatu nahi dutenen ere, karreterako bizikletakin Arataldera ere egiteko modua dagola, ez? Hori ere bai badakizue, ez? Badago jendia horrelako ibilbideak ite dituztenak, ez? Ze aurkitu halko nuke nik hemendikan Leitzaldera joateko edo karreterakin egiteko adibidez? Bide oso polita, menditi, kurba askorekin, eta justo kotxeekin da gertatzen dena pixkat arazoa, ez? Errepidestu horietan, egia da hemen ohitura asko daukagula jendearekin ibiltza bizikletarekin, orduan jendea beti kurbarekin mantxo ibiltzen da, edo uzten du leku dexente aurreratzeko, baina, bueno, azkenean, pixkat arriskutsu igual ez den alda bizikleta bakar batentzat, baina bai, erran duzun bezala hori Leitzaldera, kriston bidea da, afizioa badauka jendeare trate horiek egiteko, eta komunikatzeko beste forma bat da. Beti daukagu, 121 errepidean mugitzen dela jendia, eta BTT eta mendia, errepide bizikletarekin ere bai, hemen leku askotan ibiltzen da jendia, eta afizioaren badago. Bai, igual aukera baldin badut ere bai, aldatuko dut igual ja pixkot, aspertu ez dut eramar aspetu, porque disfrutatzen ari naiz pila bat, gauza pila bat erakusten ari diazu ere bai, baina, bueno, bertze aukera bat izaten alda, karreterako bizikletarekin bertzelako, ez dakit, paisajea edo bertze asunto bat egiteko adibidez, ez dakit zerbait ere aipatu nahiko baldin bazenun edo antzi zaizula edo aldarrikatu edo zerbait ere aipatu, emate dizut hitza eta bueno, zuria da hitza. Bueno, aipatu bai nahiko nuke, bide berdearen turismo funtzio hori zaparte ere bai, azkenan guretzat beti, erran dizut txikitatik beti horri biltzen ginen, baina gaur egun ere bai, adineko jendea paseatzeko, asteburuetan familiarekin igual buelta bat emateko, da errekurtso oso erakargarria, eta jendeari gustatzen zaio asko. Hau, gu beti sentitu dela gure herriaren parte bezala, ez? Azkenean gu Donestebe gara, baina Malerrekako parte. Malda Errekaz, Josia gaude leku guztietan. Eta Maldaz ere bai, Eta Maldaz ere bai. Eta orduan beti Erreka guretzat oso garrantzitsua izan da. Herri erditik pasatzen da, eta beti bizia gu Errekaren inguruan egin dugu. Orduan, guretzat ez dakit, berexia da seme bat bezalako ez dakit, ez? Maite dugu eta gustatzen zaigu hori ongi egotea, ibiltzen dean ere plazerra ematen digu, eta azkenean da arro sentitzeko gauza bat, ez? Hori nahi duguna da, gure seinale hori mantendu, hobetu eta lantzea, bai. Eskerrik asko Aritz, ni oaintxe bertan bizikleta gainen jarriko naiz, kaskoa aparatua dut gainean, orduan erran bezala, oaintxe hemen hasiko naiz gaurko etapa, Elizondora bidean, bai badakit Elizondoko tramoa hor, Oronozen edo bide berdea edo trenbidea hor bukatzen dela, ez? Badakit proiektu bat edo badagola berreskuratzeko edo egiteko, hori badakizu zerbait ere horri zuegiri bai haietu zaizu, ez? Elizondorako bide berdea luzatzea, hori ere. Helburua izango zen dena elkartzea. Azkenean, Elizondotik ere bai posible izango balitz, hori zaila izango zen, baina Frantziako Eurobelo beste bideetara, Behobi aldetik ere bai ez dago elkartua, baina bai, badagoela sarbidetxo bat edo. Orduan, aukera izango zenuke mundu ideal batean, bai, hemendik, ez dakit, Europako iparraldeetara joteko bizikletarekin eta inolako errepiderik ukitu gabe. Diru asko da. Bueno, erran bezala, eskerrik asko berri honerekin hemen elkartzagatik, esplikatzeagatik pixko bat ere Donestebe ze lotura daukan honekin, eta nik hartuko dut ja bizikleta eta antzina segituko dut, eta errango dizut abertzer moduz, eta espero dut dena ongi joatea ez gertatzea doz ere bizikletakin, eta aber disfrutatzen duten, hasik eskerrik asko. Zori. Hemen Donestebetik eguldia dago pixko bat hola lainua ematen du goitin dagoela, eta ez dakit dena da Orokieta aldera nondikan hartu barra duten
ez dakit ze aldera joan marra naizen, eta hor bada kartel bat, igual kartel horretan ingo dutena da, begitu, kartel hori zer den. Bustitza, Mendaur, ez? Elgorriaga Ituren Zubieta, ez dakit nondik handen. Aupa, Ibai, zer moduz? Iepa, hombre, mentxe, ongi, pues pixkot galdua egia da. Aiba, zeba. Zeba, nahi dut joan Urokietara. Arrasongi. Eta Eurobelo bateko parte den bidia gero leitzaldeakin konpartitzen duena. Lo único, ez dakit nondikan joan barra naizen, eta ez dakit zu hemengoa zaren. Bai, ni Donostiakoa naiz, eta bai, ni nahi Donamari aldera. Bai? Orduan, rango diazu nondikan, eta lagunduko diazu hasieran bidia? Bai, Donamaritik xuxen dago, bai. Bale, pues orduan nondik izango da, hemen eskuinetikan hartuta? Bai, hemen bajatiko gara eskuin, eta gero da Donamari aldera, gero uzten duzu... Eta gero segitu bai, zuzen, uzten duzu oiz eskuinera. Behintzala baien aldetik, eta oiz eskur, orduan joango gara, polliki. Erki, bai. Aitzongi, venga, guatzen. Bale, ba. Bueno, ze suertian eria, berriro. Hemen galdua eta arrautu dizu zuri, niri laguntzeko Urokieta aldera, bueno, benpin lehenbizko tramoa, ez? Bai. Zure izena zein da, barkatu? Ni Jokin naiz. Jokin. Bueno, pues, eta arranduzu Donostiakoa zarela? Bai, Donostiakoa naiz, eta bueno, gu... Jo. Ebarte, gu askotan ibiltzen gara hemendikan... Bizikletan? Bai. Gauza da, ni ari naizela egiten, Nafarroako bizikletan ibiltzeko edo lekuak, bizikletan ibiltzeko lekuak diren horrelako bideak egiten, izautzen, eta egondu naiz egiten Baztanbidasoako bide berdean, trenbidea erraten diogun bide hori, eta Aritz Meokikin solastuz, aipatu zidan hau, eta aukera baldin badut, probatuko dut, aber zer moduzko bidea den, ez? Orduan, trenbidea zuk ere bai, supongo Donostiakoa izanta, ibi izanen duzula, ez? Bai, gu trenbidean ibiltzen gara, bai gehiagotan, bai Laizterka edo paseoan, baina bai bizikletan ere izan da igoera bat ikaragarria. Eta somatzen da mugimendu eta martxa handia. Zu txikitan bizikletan ibiltzeko ohitura, afizioa, nondikan etorri zaizu edo... Gu berez, hemen Donostian dago Erreka, Erreka Kirol Elkartea. Bai. Eta horren bidez, txirrindularitza izan da betitikan. Eta gero gu ibili gara Laizterka eta izan genuen garaiba duatronak egiten genituela. Eta uztartzen genuen... bizikletakin eta korrika, ez? Oide. Eta uztartzen genuen bai Laizterka itia eta bai ere bizikletan ibiltzera. Banatzen ginen urtia igual, negu aldera eta, ude azaro arte Behobia eta negue Laizterka, eta udaberri uda bizikleta. Zuentzako bizikletan ibiltzia afizioa da, berez, ez? Ofizio ez da zuria bizikletan ibiltzea. Ez, afizioa. Afizioa eta... Denbora asko kentzen duen afizioa. Eta gogorra ere bai, nahi baldin baduzu, ez? Zerbait ere hortan bizi edo. Guain egiten ari garen bide hau, Leitz aldera joaki da, ere bai, ez? Leitz aldetikan izango zen gehiago bertzaldetikan. Bertzaldetikan, bale. Hori da Elgorritikan, itxuna, aurtiz itxunaz. Bale. Baina bai hemen... Jon ibiltzen zarete bide honetatikan, ez? Bai, hoixen hemen, Urokieta Saldiz aldera, gero zeharkatzen alduzu herria eta eskuinerat, geisten zara, eta hortik bai duzu Erasun Ezkurra eta Leitzaldera. Bale. Eta hemendik duzu zuzen, Saldiaz eta Urokietatikan jare Ultzamaldera. Hori utziko dut buelta guzti hori, bertze, zuek hemengo herritarrak Donostiakoa kasu honetan, nabaritzen duzue udan turismo gehiago batez ere familiakin eta bizikletakin eta trenbidetikan etortzen direla. Bai, askoz ere gehiago. Nabaritzen da. Hori ere bai, igo da unitz, Donostiarentzako, kasu honetan Donostiarentzako turismoa eta ekonomia
sustartzeko ere bai, interesgarria da proiektu hori ez. Da erakargarria, bai. Eta ere da, pasten da herritikan. Hoi da. Hoi ere errezten du, ja. Hori da, hasi nintzen Behobian etapa egiten, bai. eta lehendabiziko herria, bide berdea pasatzen da, Zunbillatik. Hori da. Txarra nahi dut, herri barrenetik, bera ez da pasatzen herritik. Lesaka ere ez. Lesaka ez da ere. Horre egin dute orain, baina bueno. Bai, hori da. Eta Zunbilla eta gero Doneztebe. Bai. Eta egia da ere bai, aipatu digutenagatik, badago proiektua Oronotzetik Elizondorako tarte hori egiteko edo irekitzeko. Bai, hau dena aldu da tren txikitotik, hori bai. Tren txikitotik. Bazela tren bat, zeharkatzen zuen nago. Hori da. Eta elkartzen zuen, Bidasoa, Malerreka, beti solazten da bastan. Bai. Bidasoa, eta erdin gaude Malerrekatarrak. Orduan Bidasoa. Malerrekako eskualdea zer da? Hemen Doneztebe. Donezte, magazina bai. Zunbilla Malerreka, Doneztebe, Legasalde, Elizondo aldea, Legasa ere Malerreka da. Eta hoixen, orduen, berez, zeharkatzen zuen, hori. Bastan, Malerreka eta Bidasoa. Gero zuk, bizikletako afizioa, konpetitu izan duzu edo parte hartzen duzu horrelako bizikleta ekitaldietan edo zikloturistatan edo horrelako zerbait egin duzu? Garai batean. Garai bat inguan ja ez. Garai batean egiten ginen duatlonen bat Udaberri aldean. Eta uden, bai, Miguel Indurain. Indugu ere Salvador Jantzi Lesakan. Baita ere, egia da. Baita ere, hoixen. Egia da. Eta dena karretera edo? Bai, dena errepidezko, karreterazko bizikleta. Eta hoixen, azkenean, kentzen datu denbora honiz. Baina, bueno, hau, ja badugula dinbet, izan gara gure itzuliko gara, eta zere fisikoki ez da inerasokorra. Ez, hori egia da. Lasterka bezala itia. Ez da gainen hori da, erasokorra baino. Bero, denbora ere bihar da zerbait ere, eta bizikletak duna da, hori, zerbait ere, entrenamendu bat zerbait egin nahi baldin baduzu, denbora behar duzula, ez? Denbora behar duzu. Igual lasterkan, ordu bat erdiko entrenamendu bat, horrekin nahikoa duzu. Lanak inek, hori da. Momentuz, bide hau, bueno, nahiko gora bera, ez? Eta gero nola, eta gero ze aurkituko dut. Eta gero... Zer ikusten dut, gotxi aldian lainua harrapatuko dutela. Ze hemen ere, baiara honetan ere, lainua ez du agudo altxatzen, eta seguro nago hor gotxin harrapatuko dutela lainua. Hemen hemen zeharkatzuko dugula, hemen Donamariko kruzia, eta gero usten duzu eskuinaldera segi, oiz, ezkerralderaz urroz, eta gero da malda, Zato guzti, bueno, hori bezala, ja atxan sumatzen zaigo, ez? Bai. Eta gero ja behintzatala baien, eta gero saldiaz, dira 17 kilometro, baina errato guzti, edo lau edo goiti. Zuk erran duzu, hemen ja eskerrera hartuko duzula. Ni bai. Geldituko gara momentu batien hemen, despeitzeko eta eskerrak emateko nizuri. Bai, ez da deus. Eta kamararen mugitu zait, hasi que jarri beharko dugu kamera ongi. Vale. Albalin badut. Holaxe, bueno, Jokin, eskerrik asko laguntzagatik. Ongi, Zu hartuko duzu eskerreko bidetikan, ni segituko dut antzinera. Eta gozatu. Eta ber, zer tokatzen zaiten, aber malda egiten ahalko duten. Bertzera zarrapatuko nonbaiti nolako ostatun bat edo zerbait ere jateko. Eta goratuko naiz gotxi, eta gero ja bajatu eta gaurko etapa, hoxen, eta gero solastu dugune bajaten altzara hemendikan, edo ja saldizen eskuinerat jaisten bazara, gero izango zen duke Zubita, Ituren, normalean itzulera iten dugu, gaten gara hemendikan eta jaisten gara Zubita aldetik. Normalean erabiltzen duzu horrela, zirkular bat egiteko. Zirkularra egiteko, oide. Agitzongi, eskerrik asko berriro. Zuri, plazerra. Egin diazu bide hau aitz motza, gustatuko litzadake lagunduko galmazeina antzina, baina, segitu behar duzu hemen entrenatzen horrat antzina, agitzongi eskerrik asko eta berri ikusten garen, bale? Bale, ongi segi, eskribile bai. Aio, gebarte. Aupai bai, venga. Pase. Bueno, Donamariko bentak utzitut talde batera, eta orain, segituko dut antzinera,
Pintzalabaien aldera, eta gero saiatuko naiz Oreokietako portua igotzen, eta gero ja hartuko dut Maldabeki. Así que, venga, goazen antzinera. Hemen ikusten dut ja itxik eta baserrik eta hola. Eta hemen ja bira burrozeko kartela ari naiz ikusten ja. Así que, gutxigo. Eta hortxe ari naiz ikusten kartela Eurobelona eta Lehurtzako urtegia. Bira, Lehurtzako urtegia eko urtegi polita da. Bakit fama daukala. Ze? Badakit? Hori imar dut, eske justo etortzei kotxia. Lehurtzako urtegia. Urtegi polita, iarran. Ez baite, karreterak mendiko bizikleta hartu eta joango gara aber bisitatzen dugun ez baitere. Eurobelo bat, alat eskuin, hasi que segitu behar dugu, Oreokiet aldera guazen. Hemen nabari da neguan gaudela eta baiaran goiti guainikan tardatzen du lainua baiaratik ateitzen eta hemengo ingurua dena dago lainotua eta gutxi ikusten da. Ikusten da bai goitin haizia da, eguzkia dagola, baino behintzala baien bertze herri bat. Hementxe. Hortxe. Herri polita. Lasai-lasaia. Gerreameka eta Gerreamabiko kartela. Bira, Saldia zera urrengo herria, Eurobelo bateko bidea markatzen duen kartela ikusi dut hor. Eta jabukat ateri gara behintzala baienetik. Kurba itxia, trafiko aldetik egiarran momentuz kotxa unitzikan ez dut tarrapatu baldin badut denak izan dire gehienak bertako langileak, kartak entregatzeko edo inguruko aldizkariak entregatzeko langileak, ez? Hoi bai, etxik ere bai, badire kriston itxiak hemen, Ze polita. Sartuko naiz hor barrenetik igual ikustea bertzela. Saldiaz, ez da, ez gara hietu orain Saldiaz.
Aber ze polita den hemengo herria. Ostatua. Plaza izango da hau ez. Frontoia hemen. Frontoia. Xilikan denak ez dago inore. Pues guazen karretera berriro. Guazen segitzera gure bidea. Horren hendikan goitzen nahi zen. Hortikan. Hor dago karretera. Behintzala baien, dena da behintzala baien. Ez dela saitasuna. Ze isiltasuna. Hau izango da Saldias. Ostras. Uste dut ja, ari naizela haietzen Orokietako portura. Bai, hemen ikuste dut ja kartela, ze ongi. Malda gogorra egiarran Donezte betikan onat denbora dexente bihar da. Baina egiarran superpolita, herriak lasaiak, karretera ere bai lasai. Eta hemen kartela, bira hor badago kartel bat, hor ikusiko dut aber zer dagoen. Eurovelo ederbidea, mira ze polita. Bira, hemen dago informazio guzia Euroveloari buruz, eta nik egin dutena, baina Donezte be. Bira, ze polita dena. Eta hor ikusten da ere bai Europako Eurovelo guztian mapa, nola funtzionatzen duen. Malda beti,
herri batera aietu gara. Hola. Hola. Hola, zer moduz? Ni ongi eta zu? Basaburua. Basaburuara aietu naiz. Kartel bat badago. Hasta luego. Eurobelo bat. Ongi, ongi. Ongi. Hau zer da? Basaburuko herriak elkartzen, kartel bat. Basaburua. Hemen da Basaburuako herriak eta nondik pasatzen dira. Jepa, egunon. Egunon. Orokieta. Aietu gara. Mira ze plaza polita duen Orokietak hemen. Erbiti, Orokieta. Bueno, hementxe nago berriro aietu naiz, Orokietan nago momentu honetan. Aipatu izuten bezala Donezteben, gaur etapa edo ibilbide desberdina izan da. Eta karreterako bizikletakin egin dut gaurko etapa Donezteben hasi eta hemen Orokietaino. Beraz, espero dut irudiak eta nik behintzat disfrutatu dut, desberdina izan da, lasaia, gogorra ere bai, baino egin dugu, bertze behin, espero dut gustoko izatia, eta hurrengo etapan ikusiko dugu elkar, gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.